Eixo, ni Antxon naiz eta ipuin hau irakurriko dizuet. Titulatzen da Iauteritako mozorroak. Ni kapitene Salurtarra naiz, eta izar Urmatetik nator. Nire arrebak tximeleta mozorroa jantzi du. Koldo pirata da, eta antxorra dauka borderik irlagun batean. Idoia urdina maitagarria da, eta bere oinetako kanpaitxoak muska gaiten dute. Aitor serif moduan mozorratu da. Texasko adoretsuena da bera. Patxi mosketari noble eta ausarta da. Mikizagoa dirudi. Baltasar errege agandik, datorrenez gero, kamu horrelaxe mozorrotu da. Eta bueno, espero du gustatzea asko ipuin hau, eta mi esker denei entzuteagatik, ongi segi eta hurrengora arte. Agur!